Kaixo, gaur Txoriata kalearen antzerkia egingo dugu. Ni Jone naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Amets naiz eta antzerki honetan basoko txoria izango naiz. Kaixo, ni Nara naiz eta antzerki honetan somorroak eta iriako txoria izango naiz. Kaixo, ni Nara naiz eta antzerki honetan pertsonak izango naiz eta somorroak. Behin batean, basoko txori bat jatera joan zen. Orduan, hirirara jatea pentsatu zuen. Hirira joango naiz nire laguntxoa bisita bat egitera. Eta egan hirira iritsi zen. Ai, hor dago hiria, menos mal. Ai, zenekatuta nago, faroletan geldituko naiz. Teleriatu eta nire gero. Ai, zenekatuta. Ez, baina joan behar naiz lagun aurkitzea. Oso nekatuta zegoen, baina bat-batean bere laguna ikusi zuen. Ai, zenekatuta, hemen teilatu honetan geldituko naiz. Kaixo laguna. Kaixo, Zemor zaude? ondo eta zu? Ondo. Nahi dezu bisita bat egitera hirira. Bale. Hori jendea da. Kaixo. Ari atintzen kastola da. Ze polita den. Orduan, bazkaltzera joan ziren. Ai, ze goza daukat. Ze ona dago. Legitera joango gara. Bale. Ai, ze ondo legitera. Hemen soinu asko dago eta argi asko eta movimentu asko. Hemen ezin da norik egin. Orduan, gaua pasa zen, eta esan zion basoko txoriak bere lagunari zer pasa zaio. Laguna, Zer, nahi zertan gurekin gozatzera ba? ez, gauean ezin dut lorik egin eta orain nire etxera joan nahi dut. Lorgitera, agur. Eta orduan bere etxera joan zen, afaldu zuen eta bere ohean sartu zen. Ai, ze ondo berriro etxean, hemen bai